Eta hori, gustatu zei pila bat, jendeak, pues, mundu guztiak, irrifarre hori ez, aitzi behar dator, ze ongi zegoen, nik ari nahiz ikusten, eta ari beste hau, eta soso polita da, ez? Joe, bai da, hori orain iristen zaigun zerbait da, ze egia esan, antzerkian iriste zaizu, baina telebistan lanean zaudenean, hor konpon, ez? Bai, ez dakizu gustatzen zaion jendeari, edo ez, sare sozialek ematen dute pista bat, baina ez da berdina, hola etorrita zuzenean ikustea, bai. Piel con piel, ez? Bai, importantea. Bea, klaketa biok. Venga, klaketa. 2, 3... Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Bueno, ongi etorriak gure 11. podcastera, Jaso solasean, gaur, Aitziber Garmendiarekin. Eta Aitziber guretzat, pues, Euskal Erreferenteen artean, erreferentenetako bat. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik. Da gozada bat, zu hemen izatea, eta are gehiago jakinda zaudela, lau antzeslanekin, aldi berean, serie bat estrenatu berria, mila gauza, Netflixen, Movistarren, ez duzu trastorno de personalidad, hainbeste pertsonaia egiten eta... Batzutan bai. Hasi izan dudet emanaldi bat beste personaje batekin, nahastu izan du naiz. Nahastu dituzu lerroak? Bai. Lerroak ez, baina fisikoak bai. Adibidez, funtzio batean koja naiz. Eta beste funtzio batean hasi nintzen hasieran, koja errenka, eta ikusi dituenan ere lankideak. Hola, esan koño, hemen ez da. Ez da, peritxoit rekonektatu neuronak ez. Batzutan gertatzen da, bai. Bueno, en fin, holako gauzekin. Eta gustatzen zaigu podcast honetan beti badakizu ikastola bat garela, eta beti atzera egitea denboran ez, eta zure haurtzarora joatea, pixka zure ikastola garaira. Non ikasi zenuen zuk? Nik ikasi nuen Zaldibiko herri eskolan, 8. maila arte, leheno izatezan 8. maila artean, eta gero ateatzen ginen beste ikastetxe batzuetara Zaldibian 8. maila arte bakarri zegonez, Lardizabal eskola, izan dela nire oroitzapenik onenak ditudan lekue. Gero ja Ordizira jo nintzen, eta Ordizin ikasi nuen BUP eta batxilergoa eta horri izaten zienak, eta gero arte eszenikoak Donostin ikasi nituen, eta horrekin batera zuzenbidea ere Donostin UPV-en. Zoriontxua izan zinen, aur garaian? Aur garaian oso zoriontxua. Ditut oso oroitzapen politak gaina, laguntalde berdina mantentzen dut, handik kuadrilla bera gea, eta netzako oso importante da, danok gea oso ezberdinak, bakoitzak bizimodu ezberdina eraman du, eta ja adin hauetan asko notatzen da, bakoitzak egin dituen bizi aukerak diferentek diela, baina aurra nintzenean oso ezberdina, ze adibidez beraiek entzuten zuten negu gorriak, sutagar, nahi gustatzen zitzaidan asko gris musikaleko... Barkatu, etorri zara friki batekin hitz egitera. Ni nintzen griseko friki bat, eta jaztritzen diferente, nire urte betetze egunean gogoratzen naiz... Ritzo. Sendi. Bueno, nintzen, zuek gris ikusi dezute? Bueno, bada, gris da nire pelikula fabo. Bai, eta jode nintzen sendi bezala horraztuta nire urte betetze festan, eta sendi bezala jantzita, nintzen friki. Eta eskartzen dut pila bat lagunek nintzen bezala onartu nindutelako, gaur egun bullying kasu asko ikusten dira, eta pena izugarri ematen ditze, niri itzizaidan gertatu, eta baneuzkan papeletak diferente izateagatik, eta itzizaidan gertatu, orduan, haurtzar oso zoriontxoa izan dut, neurri handi batean lagunei esker. Zengo den testu inguru polit bat izatea ez, eta holako, bakoitzak bere berezitasunekin onartzea, hori garrantzitsua da. Ustut hori gurasoen lana ere badela, gurasoek aurrelanketa hori egin barutela. Bai, gurasoena, etxekoena, ikastetxeen lana da, ez bakarri lagunena, irakasleena ere bai, iruditzen zait pertsona batek bere sorkuntza behar bezala askatasunean sortzeko eta zabaltzeko erramiendarik importantenak ikastetxe baten ematen direla eta etxean. Bai, dudik gabe, Albinarekin eta Ikerrekin komentatu genuen, ze garrantzitsua den norbera den bezalakoa onartzea, lehenengo pausua, eta beste alde batetik ikastetxeek eskaintzea plataforma bat, eta egoera non denok izan gaitezken, norberak dituen interesen araberakoak, ez? Denok ez gara batzuei manga gustatzen zaie, beste batzuei futbola, beste batzuei antzerki mundua, eta bakoitzak du bere esparrua. Eta askotan gertatzen da ez nahazten garela batzu besteekin, eta zuet zaudenez futbolarien taldea, beti isa hori jartzen dizute, San Benito hori, eta azten gara... Eta denok ez dira onak gauza berdinetan. Batzuk gara onak gauza batzuetan, beste batzuk beste, eta hori da aberasgarria, ez? Bakoitzaren indargu
guneak pixkat auspotzea, horri ematea diztira. Kurioso egin zitzean, elkarrizketa bat entzun izun, eta txikia zinenean, handitan gizona eta potoloa izan zenuen, esan zenuen. Gizona eta potoloa txiribiton bezala. Txiribiton bezala. Ni txikia nintzenean, nire humorerako lehenengo referentea izan zen txiribiton. Txiribiton ikusten ditun. Txiribitonek hainbeste grazia egite zidan, eta nik banekien jendeari barra eragitea asko gustatzen zitzaidala, eta horrek oso zoriontsu egiten ninduela. Orduan, niretzako referentzia zen, nik izan dut gizona eta potoloa grazia egiteko. Eskerrak, gero, beste referente batzuk ikusi nituen, eta hasi nintzen ezagutzen Elena Irureta, Lina Morgan, Espainia mailan, bai. Eta ia esan hon, ez da beharrezkoa gizona izatea, zailago izango da emakume izan da, eta zoriontxarrez hala da, baina posible da bide hori emakume izan da lortzea. Zailtasunak izan dituz emakume izateagatik? Bai. Umorea gizonezko lotutako esparru bada, beti izan da hala. Gutxinaka lortzen ari gea gure lekua, baina ez da erreixa. Ez da erreixa, ze azkenean umorea beste gauza asko bezala bizitzaren ispilu bat baino ez da, eta bizitzan emakume eskatzen zaigu egotea txukun, egotea polit, egotea irribarretxu eta besteen zerbitzura. Eta horrek humorerako ego guztiak mozten ditu. Eski iruditzen zait, hain lamentablea hori? Bai, hala da. Eta igual horregatik sortzen ditut personaje itxusiak ere fizikoki. Gure kasan Virginia sortu nuenean, nik banekien personaje hori etzela telebisiboa, banekin itxusia zela, banekin ez dutela gustoko, emakumeok polit nahi gaituztelako. Baina ezkenea inzorion txuten nindu nola teatzen, eta julen da antxunekin. Eta gogoratzen da, lehenengo enpresia dena nahi zantzala, hau ingo dezu? Eta esan, bai, hau ingo dezu. Zure biobari horiekin jarri zinen eta primeran. Badugu, zure pertsonaiekin lotuta ere, ez, Jaio, Gorane, Zurine, kamaleonika izan zara, hori argita garbi ikusten da, ez? Eta horrien inguruan badugu galderatxo bat, gure publikoaren aldetik, badugu galderatxo bat, aber zer kontatzen dizuten, eta hortxe ditugu, venga, primeran, nor kontako du? Nor animatuko da? Venga. Kaixo, Guizar eta Bidane gara. Kaixo. Klasean egon gara ikusten transexualitatea ematen egon gara eta ikusi dugu naizten elkartea zer den. Eta gai horrekin lotuta ikusi dugu pertsonaia bat egiten duzula, Goranerena. Zer bultzatu zintuen Goraneren pertsonaia egitera? Begira, bigai oso interesgarri. Goraneren pertsonaia egitera bultzatu ninduen aur baten begirada beti delako, heldu batena baino askoz ere aberatsagoa. Aurrek begiratzen dezutelako aurretiako juiziorik gabe. Begiratzen dezute, behatzen dezute, eta gero aterako dezu ondorio bat edo ez. Baina helduok badaukagu beti kortina moduko zerbait, ez? Eta kortina horrek esaten digu, ikusi aurretik zer pentsatu behar dugun eta zer erabaki behar dugun pertsona horren edo egoera horren inguruan. Eta Gorane sortu zen hortik galderak egiteko programa baten egoan eta galderak egiteko ume baten perspektibatik. Eta konturatu nintzen gonbidatuek diferente erantzuten zutela. Osea, ezan berdina Itziber Garmendiak galdetu edo Goranek galdetu. Eta hortik abiatuta sortu zitzaidan naizenen inguruan hitz egiteko interesa, ze garai horretan Barre Librea izena zuen programa batean gemiltzan, bakarrizketak egiten dituzten, eskerrik asko. Eta bazeon gai horren inguruko jakin mina, nik oso gutxinekien, ez detelako inguruan aur transexualik izan, baina jakin nahi nuen. Eta jarri nintzen harremanetan naizenekin, oso jende interesgarria da, lagundu ziaten pila bat, irakatsi ziaten pila bat, eta hortik abiatuta Goranek korpuztu zuen pixka bat naizen elkartea zertara dedikatzen den, ze aurrei laguntzen dien, ze gurasoi laguntzen dien baita ere, ze askotan aurrak dira problemarik gutxiena dutena. Aur transexual batek badaki zer den eta badaki nun dagoen, askotan ingurukoak gara. Ikusten ez degunak edo behar bezala tratatzen ez dakigunak, eta naizen elkartea hortara dedikatzen da, eta iruditzait oso garrantzitsua dela. Eta Itziber, lehengo gunean Telmorekin komentatuz, ez? Pertsonaiak sortzerak orduan, eta, edozein pertsonai sortzerak orduan, berak esaten zuen, bera ezin zela abiatu fisikotik hori sortzera, eta enbidia ematen ziola besteok. Zu nondik abiatzen zara pertsonai horiek sortzeko? Ni fisikotik asko abiatzen naiz, hori egia da. Bai, adibidez, Gorane sortzerako garaian, pasan dituen ordu pila bat,
parke baten, ikusten umeak bereien artean nola harremantzen zien. Apuntatzen. Bai, begirat, nola mogitzen zien, nola galdetzen zuten, nola begiratzen zuten. Imaginatu nahi dut guraso. Bai, apuntatzen kuadernoarekin. Momentu batean pentsatu nuen, batean goda sospetxatzen hau zertan dabil, umeri gabe, parke batean, bankoan esegita umei begira. Eta bate galdetu ziten, Donostiko parke batean zen, eta justu ama batekin hizketan hasi nintzen, eta esan nion, begira nago, neskatila hori zure da, eta bai, eta eske da oso graziosa, oso xala da, personaje bate prestatzen ari naiz, eta horregatik nago begira da. Esaten hon nik hainbeste denbora zu hemen umei begira. Eske, pixka sospetxoso izan daitik, parkea janduguno denbora... Claro, persona bat denbora guztian aurrei begira eta puntatzen eta... Salbatzen ninduen egia esan emakume izateak sospetxa askoz gutxiago altxatzen dulako. Baina, bai, eta beste personajeak ere askotan fisikotik sortzen ditut lehenbizi, eta gero igual ematen diet ahotsa edo pentsakera, eta beste kasu batzutan daukat galdera zerrenda bat personaje baten inguruan, eta galdera zerrenda hori erantzunez sortzen dut perfila. Adibidez, ze musika entzungo luken personaje horrek edo, ze abesti izango litzateken personaje horren favoritoa. Ze musika ere oso ebokatzailea da, eta eramate zaitu beste leku batera. Ze ona. Eta personaia horiek sortzen dutuzun momentuan, zein izan da zuretzat zailena, sortzerakoan? Aipatu dituzun horieta zaizea edo orokorrean? Orokorrean izan dituzunak, edo baita ere telesaietan eta bestelakoetan? Gian orain azken antzeslanean antzesten deten personaje bat, plastikozko loreak inoiz ez dira bizi izena du antzeslanak, oraindik ez dugu euskeraz estrenatu, baina Madrilen egon gara Centro Dramático Nazionalen, eta bada persona bat personalidad multiple edo daukana. Batetik da depresioa handia duen neska bat, eta bestetik da personalidade ezberdin bat hartzen duen neska bat. Dana pertsonai berean. Eta dualidade hori kostatu zait pila bat. Kostatu zait pila bat depresio hori antzestea. Bai, eta ulertu behar ze zaila izango den hor egotea. Osea, zulo beltza handi hortan egotea, eta derrepente ezertarako gogorik ez izatea. Zuri tokatu zaizu hurbiletik bizitza goera hori, ez? Bai, nik ez dut depresiorik izan, ansiedade askotan izan duet, baina depresiorik ez zorionez. Baina ingurukoak ikusi ditut depresioakin, eta ulertu deten arte depresioa ez dela triste egotea, eta ja, pasada demora eta pasadia orduak pertsona horrekin hizketan, lanean lagundu nahian, baina, claro, uste denok egin beharko genuken ikasketa prozesu bat dela. Askotan, gertatzen zaigu ez ikusten dugu norbait, triste, deprimituta edo ez, eta gure lehenengo joera da esatera. Pues egin gustatzen zaizun zerbait eta ez, divertitu, eta ez da hori, eskoz densoagoa da, ez, barruan gertatzen dena. Behin irakurri nion, ez dakit zenei, eta iruditu zitzaidan adibide bat oso ona, depresioakin dagoen pertsona bati esatea. Animo, beira inguruan zema gauza on daukazun, da esatea bezala asmatiko bati, beira inguruan zemat aire, oxigeno daukazun. Berdina da. Ni asmatikoa naiz. Beske hori da, orduan, badaukazu oxigenoa inguruan, baina arnas hartzea, ezin arnas hartze hori beste gauza bada, beste arazo bada. Cariño, dime algo que me deje sin aliento, te asmo. Hora biliko dut, hori. Asmatikoen txisteak. Hori, asmatikoen txistea, badaude batzuk. En fin. Gai ez aldatuz, lehen aipatu dituzu sare sozialak, ez dakit garabatzen gonden jado, ez? Eta, batez ere hori, jendearen berotasun hori sentitzerako orduan, ez? Zuk ere amate dituzu zure sareak? Bai, nik eramaten ditut. Saiatzen naiz ahalik eta zintzoen izaten, eta ahalik eta gehien erantzuten benetan merezi duen jendeari, askotan denbora pila bat hartzen du horrek. Pila bat, da iaia beste lan ordu bat. Eski hori esan behar nizun, aktore gaur egun, eta hauek komentatu izan dut hemen aktore izan direnekin, influencerrak ere izateko kasi beharra dute. Bestela ez baduzu egiten, ez badituzu mantentzen zure sareak, ez badituzu elikatzen, iristen da momentu bat, non paper baten horren esango dute, 1.000 jarraitzaile eta 20.000-aren artean, norekin noa, 1.000 dituenak, jarriko du post bat, eta horren ondoriora etorriko direz dekizen basarrera salmenta. Hola da, tristea da, baina hola da. Zorionez Euskal Herrian oraindik mantentzen dugu beste lan egiteko modu bat, eta 20 urte
beste holtzan egondan batek badauka, ja. Bai, baduzu bagaje bat, ez? Baina indarra handi hartzen nahi dira, sare sozialak, inteligentzia artifiziala, guzti hori, eta horrek bildurra ematen du askotan. Bai, baina, bueno, saiatzen naiz, ni naiz influencerra, ni aktorea naiz, eta gero egia da, sare soziala ditu dela. Kontatzen dituzu zure mobidak, eta listo. Bai, eskaintzen dizkidaten publizitateak askotan ez ditut hartzen, eta ez didalako nire idealekin bat. Iristen zaizkizu proposamenak. Bai, eta oso ondo ordaintzen da. Bai, eta nire representanteak beti esateit, ere, tienes demasiados principios para ser rica. Bai, askotan iristen dizkit proposamenak, alako marka erekin bi post egiteagatik bi histori, imaginatu, 3.000 euro, eta esatet, ez datorrelako nire idealekin. Marka hori bera. Bai. Marka hori bera, konsumitzeko modu hori bera, ez dakit, ni adibidez beti naiz denda txikien aldekoa, komertzio txikia, bertan sortutakoa, eta hortik ateratzen den zerbait bali bada, ez dut esaten nik negero konsumitu ez dezakedanik, noiz bai, baina nire sare sozialetan ez dut anuntziatuko. Dudik gabe. Orduan, koherentea izan bar gara, ez? Netzako bai, lo pasake oso golosoa da gero eskaintzaileek egiten dizkizutenean, eta enkambio esaten diatenean, ez dakize marka txikik, belarritako abe sortu ditugu, bi neska gara, mutrikukoak, eta esaten, bai. Claro. Bilaltzen dizkiate belarritakoak, jazten ditu belarritakoak eta publikatzen ditu nire sare sozialetan. Ezer kobratzen horregatik beraien sorkuntza hori jasotzen dut, eta niretzako bada hori zerbait askoz potenteagoa. Ze garrantzitsua den, batzutan ahaztu egiten zaigu, ez, superpotentziek duten gaitasun hori ez, Amazonak, El Corte Ingleseko guzti duten indarra, ez, askotan, kentzen digu benetako, lehen esaten genuen pil konpil horrin, eta ondoko pertsonaiekin ez dugun, eta begira, bestek ematen digu tena dela erosotasun bat, ez etxera bidaltzen dizut, ahaztu egiten zara. Hori badakit, bai. Baina gero, uste dut, gizartea sartu dela individualidade mundu batean, non ez dugu begiratzen, benetan, individualidade horrek ere zekalte ekar dezakeen gizartera, ez? Zuk imaginatu hemendik 10 urtera jargaitzezen situazio honetan, ze hortara garamatza. 10 urtera kalera irteten zehala ez dagoela dendarik. Imaginatu kalera teateatzeatela larun batean lagunak, ez dagoela goxoki dendarik dena internetez erosten delako, ja? Ez dagoela ropa dendarik dena internetez erosten delako, ezin zaitezkela lagunekin jun, nahi dut juna alako dendatara erropa ikustea. Imaginatu, hortara garamatza gaur egungo kontsumo modalidade honek. Orduan, iruditzen zait gauza hauetan aurrera begira jartzea eta esatea, zer izango litzateke mundu hau, hola jarraituko bagenu? Nahi bildurtzen hau, ni oso soziala naiz, jendearekin egotea gustatzen zait, lagunekin egotea gustatzen zait, eta niretzako ez da berdina interneten erostea. Nahi gustatzen zait, dendara jutea. Noski, eske badu beste xerma bate gainera, ez? Bai. Zinemara joatea bezala eta ez pelikulak. Etxean ikustea bezala. Bai. Eta plataforma guzti hauek ere egia da hori errezten nahi diela, ez? Dana etxean, eta... Baina hor, eta jarriko zaitu tesitura pixka zail batean, ez? Etortzen zaizu Netflix bat edo Movistar bat, zerbait eskintzera, eta ari gara hitz egiten, maila bereko enpresi buruz, ez? Esan nahi dut, Corte Inglés, Amazon edo Movistar eta Netflix, ari gara superprodukzioak egite dituzten enpresi buruz hitz egiten. Eta batzutan ezin zaie ez esan zure lana hori delako, eta agian baita indar asko izan dezaketelako, baita beste gauza batzuk blokeatzeko zure lanean eta karreran, ez? Kriston indarra duten enpresak dira, plataforma oso handiak dira, orduan oso kontu zibile behar da, zer eta nola esaten dezun. Esan dezakezu ez, baina ezin dezakezu esan ez, haukaka bat iruditzen zaidalako. Horri guz ere badago galderatxo bat horren inguruan, eta uste dut gure gaztek galdetuko dizutela. Nor izango da orain gure elkarrizkatzailea? Bota. Kaixo, gu Nerea gara. Kaixo. Nola sentitu zinen zure lehenengo pelikula filma argitaratu zenean, zu hor bertan pantailan ikusteak? Eta nola jaso zenituen kritikak? Sentitu nintzen oso urduri. Osea, adibidez, lehenengo pelikula zineman estrenatu zenean, telebistan lehenago ikusitan neukan ere burua, telesailetan. Baina zineman estrenatu zenean, izan zen aizpeagoenak zuzendutako pelikula bat, Sukalde kontuak izena duena, eta gogoratzen ez gainera, pelikula hortako castinga izan zela, agian nire bizitzan egin deten castingik txarrena. Ez nintzen gustura gelditu. Jakiteko gero zer den, ez? Zuzendari bateak bere buruan oso garbi daukanean, personaje hori zuk korpuztuko dezula, egin dezakezu castinga hobetoago, baina ja badaki. Eta kontrako aldera ere gertatzen da, batzutan oso ondo egin dituzun castingak, zuzendari horrek ez dauka zure aurpegia, zure perfila buruan, igual beste zerbait oso diferente dauka, eta ez zaizu tokatzen. Da, pixka bat castingen
eta ezezkoen edo baiezkoen mundu horri indar pixka bat kentzeagatik. Eta gero ja bai, pelikula atera zenean, bueno, aizpeak deitu nindun esateko zuk egingo dezu, eta ni hain tonta naiz, esan niola, seguro zaude? Kastinean mierda bat izan da, ez zuk egingo dezu. Eta ja nire burua ikusi nuenean, estreno egunean, Donostian estrenatu zen pelikula pantaila hundian, oso urduri negoen, enun pelikula ikusi, benetan ikusi, nire... Ez zenuen horretik zuk ikusia? Ez. Eta nire zatiak ateatzen ziren bakoitzean nola iten hon. Ez, osea, bai, paniko hartu nion nire burua, hain pantaila hundian ikusteari. Ez que gainera hor, beti esaten duena nik, ez? Nik musikalean ikaslei esaten diet beti, haizu, grabatzen gaudenean musikala, ez dakizue aurpegia duzuen pantailan erabat hola jarrita, ez eta mugitzen duzu bekain bat, eta mugitzen da pantaila osoa, edo zauden plan orokor batean, urrutitik, antzerki eta zineman arteko desberdintasun horretan, ez? Hori, desberdintasun hori jakitea oso garrantzitsua da, antzerkian gabiltzanean gorpuzkera badaukagu, eta zineman edo telebistan beste bat, exageratu behar da. Bai, eta gero kritikak onartzea, nik uste denborarekin ikasi detela gauza bakoitza bere lekuan jartzen. Esan nahi dut, gaur egun gainea ez da bakarrik kritika ingurukoek egiten dizutena edo eta periodiko batek egiten duna, da baita ere kritika sare sozialetan azaltzen dana. Ze gaur egun gainera anonimatotik kritika asko egiten da, eta saiatu behar gara horri indarra kentzen. Ze zure izen abizenez edo zure argazkiarekin ausartzen bazara neri hori esatera, bueno, igual kasu pixka gehiago ingo dizut, baina ez izen baten atzean balima zaude, perfil iskutu edo faltsu baten atzean, bueno, ausardia ere behar da gauzak aurpegira esateko, eta kasu horietan importantzia gutxiago ematen saiatzen naiz, beti ez da lortzen, batzutan mina egiten du irakurritakoak. Eta sartzen zara hor burrunbiloan, ez? Bai, batzutan gaina oso mingarria dira kritikak, baina, bueno, bizitza honen parte da. Gero, esposizioa duzu momentutik, batzutan gerta daitezke. Beste galderatxo bat genuen hortik, azkenekoa, ikasleen partetik. Kaixo, gu nahi eta Alba gara. Kaixo. Filma bat egiteko gonbidapen aukatu alduzu inoiz, eta zergatik? Filma bat egiteko ez detukatu gonbidapenik, baina egia da ez esan behar izan dudala, beste proiekturen batekin solapatzen zenean edo batera zijoanean eta fetxa aldetik ezin izan dudanean. Hau da, gure lanbidean asko gertatzen den zerbait eta oso mingarria dena, ze agian bi gauzak egin nahi dituzu, baina ezin dituzu fetxa aldetik. Eta gero igual egongo zea handikan bilabetera lanik gabe. Baina momentu justu horretan, etorri zaizkizu bi aukera. Eta bi aukera horietako bati esan behar diozu. Bakarrik baietz, fetxa aldetik bestela ezinezko delako. Egun berean ezin zarelako bi lekuetan egon. Eta hori bada gauza bat, kudeatzen ikasi behar izan detena, ze hasiera batean, bueno, eta orain ere, kriston amorrua ematen zian. Zaten, biak nahi ditut egin, baina ezin dut. Bueno, gaizara egiteko lo pertsonaia oraintxe bertan aldi berean, esan nahi goizez batekin, barratxaldean, lengogunean ikusi nuen elkarrizketa bat, Wicked pelikula ikusi duzu zineman? Ez, badak izin dan ikusi nahi dut. Wicked pelikula Espainian bikoiztu zuen neska, Ibizan ari zen lanean show bat egiten, eta esan zioten grabatzeko egunak zirela bikoizketa egitegunak bi egun. Hartu zuen neskak, gaueko ordu batetan bukatu zuen Ibizan, bere kantu kontuak eta bere showa, urrengo goizeko 9:00 joan zen Madridera, grabatu zuen egun bakar batean pelikula osoa, bi ordutako pelikula kantatzen gainera, ez dakizu zekoi zailtasunarekin. Eta bukatu zuen eta bueltatu zen showa berriro egitera Ibizara. Paliza, eta baina batzetan, kajatu behar duzu dena ez? Bai, eta egin behar izaten ditugu, Gero egia da, hori pasatzen denean, tsunami hori pasatzen denean, gorputza galditzen dela, zisko egin da, baina bai, tokatu izan zain eri. Ez dakizu nola eskertzen dizugun, jakin da, lau antzeslanekin zabiltzala, gaur zu hemen egotea, guretzako da, vamos. Gaur justu antzeslanik ez neukan. Astez gutxiago izan dituzu, ez? Bai, asten zehar, baina ensaioekin gabiltza, otsailean 21 estrenatuko dugun beste gauza baterako, baina... Posgarren bat? Da plastikozko loreak horren euskarazko bertsioa, Flores de Plastiko estrenatu genuen eta orain euskarazko bertsioarekin. Jotzen duzu askotan eta iruditzen zait oso polita ez, beti euskaraz kartzeraz zure gaztelaniazko produkzio horiek, ez? Bai. Gaina, bueno, eske normalean izaten da Euskal Herrian estrenatzen diren produzio ia denak,
euskeraz eta gazteleraz ja sinatzen dituz hasieratik bai, ez beti, baina askotan, baina hor trampa badago, askotan bi hizkuntzatan egiten ditugu gira Euskal Herritik kanpo ere zabaltze aldera. Baina ze gertatzen da, udal askok jakiten dutenean gaztelerazko bertsioa ere badagola, gazteleraz eskatzen dutela. Orduan hori, nik ez daukat antzerkia konpainiarik, ni beti kontratatuta juten naiz lanean, baina uste hori konpainiaren pixkat erronka ere badela esatea. Printzipiotan ere igual lagun marko lukela ez. Euskal Herrian euskeraz egingo dugu eta Euskal Herritik kanpo egingo dugu erderazko bertsioa. Ze garrantzia da eta ez nolabait hegemonikoak ez diren hizkuntz horiek ez, ematea bere lekua eta egotea hor, ostras, presente, gure euskera zaindu behar dugu, eta eske ez badugu guk egiten, eta badakit, askotan, lehengo gure esaten zean izeba batek ez, jarri nuen nire estadozen, aurrekoan Albinaren historia bat, eta azpititulatu nuen, irutzen zitzaidalako, inoiz baino garrantzitsuagoa iristeare, nire inguruko jendeari, eta zen zen, eskerrik asko azpititulatzeagatik, baina askotan, nik uste dut azpititulatze horrek, kentzen diola indar puntu bat gure, hor dago eztabaida bat, eta kentzen diola indar puntu txiki bat gure mezuari, ez? Bai. Zakin nola esan? Bai, eske ze zaila dan hor kokatzea. Bai. Ez dakit, nik ez nuke jakin, iruditzen zait, nik nire honek ere sare sozialetan askotan euskeraz eta gazteleraz idazten dut. Jarraitzaile asko gazteleraz hitz egiten duten adielako, eta Madrilgo jende asko dago. Estatu mailan egiten dugu, esan nahi dut, egingo bazen Euskal Herrian soilik, ulergarria baina. Baina, ez zait okurritzen euskeraz, ez jartzea, adibidez. Lehenbizin ere lehenengo... Ama hizkuntza ez? Ama hizkuntza euskera da, orduan, beti euskeraz eta gazteleraz ere. Baina gero egia da, herri ezberdinetara juten geanean eta, adibidez, altsasun beti gertatzen zaigu, gehienetan erderaz juten gehala, eta herritarrek firma bilketa bat egiten dute euskeraz juteko, eta hala ere inork ez ditu entzuten. Eta nahi euskaldun bezala lotxa ematen dit, altsasura iristen naiz. Publikoa entzuten dut euskeraz hizketan, ni oholtzan nagoen bitartean teloiaren bestaldean, eta badakit erderaz eskainiko dutela ikuskizuna, eta horrek ematen dit amorrua, lotxa, ez dakit, bai. Errimin pixka bat ere ez? Osongi, bai. Bueno, latuko dugu gai ezera bat, eta sartuko gara gai agian pixkat intimoago batean, eta askotan zure ibilbidean izan zara osasun mentalaren defendatzaile amorratua, personalki bizi izan duzun egoera bat dela medio, ez? Konta eguzu, nola guk hezkuntzan edo zer uste duzunzuk hezkuntzan egin genezakela bai ikasleen, bai familiei lagundu alizateko eta ikasleei lagundu alizateko osasun mental hori lortzerako bidean, ez? Eta nola askotan zaila delako hitz egite honi buruz, eta zein izango lirateken jarri behar ditugun herriak hori horrela emateko, ez? Gorpuzteko hezkuntzan. Bai, gaina benetan, leheno esan dut baita ere, garrantzitsua da irakasleen papela, ikastetxen rola, niretzako oso garrantzitsua da. Iruditzen zait, punturik onena edo sendoena dela entzuten jakitea. Bai lagun bezala, bai familiar bezala, bai irakasle bezala, eta iruditzen zait, zuen indarguneare hori izan daitekela, ez? Entzuten jakitea eta... Gero jakin behar da, ez? Zer egin informazio horrekin askotan. Bai. Zen... Askotan ez ditugu erramintak, eta agian irakasle bati heltzen zaio egoera hola latz bat, ez, gertadakizuke, eta egoera latz horrekin, zuk esperientzia pixka baldin bauzu, jakin dezakezu zer egin, baina lehenengo aldia baldin bada tokatzen zaizuna, ostras, batek esaten dizu, eta gertatu izan zaigu noiz bait, ez, bere buruaz beste egin nahi duela, edo ez dela sentitzen ongi bere izaera, edo bere, ez dakit, klasiko egoerarekin, triste dagoela, eta lehen esan duguna, depresio, triste zaude, pues ya está, animo, bi kolpe bizkarrean, eta venga, aterako zara, eta aurrera, bizitza aurrera ez? Ja, zeitxe zuek kasu horietan, gurasoekin harremanetan jartzen zeate edo? Protokoloak ireki saiatzen gara, protokoloak irekitzen, baina, karo, protokolo horiek badute, markatzen dira, baina, ni gehiago noa, zuk bizi izan zenuen egoera hori, ez, horretan, dagoen familia bati nola lagundu dizaiokegu ikastetxetik. Ze uste duzu izan daitekela entzuten jakiteaz gain, iruditzen zaizu badagola zerbait zuri adibidez momentu horretan lagunduko zizuna? Bai, nik uste dut berez egin dezakeguna badala handia, baina neurri berean badala oso txikia. Esan nahi dut, gaur egun gazteen artean lehenengo heriotza kausa suizidioa da. Horrek esan nahi du, ja orokorrean gizarte bezala porrot egin degula. Zerbait ez dagoela ondo. Sare sozialek asko lagun horretan. Sare sozialek pila bat lagundu dute, bihurtu gara oso individualista, oso erasokorrak,
kritikak egiteko neurrik ez daukagu, eta karo, hori jasotzen ere gero jakin behar da. Orduan, norbanakoak bai egin dezake, baina egia da monstru handi baten aurkari gara borrokan. Hala ere, norbanakoak nik ez dakit nik familia bati bai esango nioke lehenbizi osasun mentalera bideratzeko, osasun profesional baten eskuetan jartzeko, beti ez da erresa, ze osasun publikoak ez du hori behar bezala bermatzen. Nei gertatu izan zait, inguruan ikusi jendea depresio oso fuerte batekin, eta terapian hasi osasun, esan nahi dute segure publikotik, eta hilabetean edo bilabetean zita bat, eta aldiro terapeuta ezberdin batekin, hasi behar dezu zerotik, berriz ere kontatzen, karo. Nik nire kasuan terapia nire aldetik ordaindu dut, baina danak ez daukate hori ordaintzeko aukerarik. Orduan, ja hor badago oinarrizko akats bat. Bai, zerbitzu publiko horiek ez, askotan ez direla, daude oso, bueno, joan da porretan zure terapeuta, eskubide guztiarekin, baina, karo, zuri tokatzen zuzita eta berriro zerotik hasi behar. Berriz. Eta berriz ere min guzti hori berritu behar dezu, eta aukazu sensazioa ez dezula ezertan aurreratzen. Orduan, ja hortik abiatuta ja nahiko zaila dago kontua. Baina egia da, gure artean ere, nahi jende asko gerturatzen zaidanean, adibidez bere kasua kontatzera, eta Instagramen adibidez asko gertatzen zait, pribatutik idazten didala jendeak esateko, hau gertatu zait, nik entzun egiten dut beti, noski, erantzuten saiatzen naiz, ahalik eta kontu handienarekin, zen nik beti esaten diet, ni ez naiz terapeuta, ni ez naiz inorri laguntzeko, ulertu zaitzaket min bera partekatzen duten bi pertsona ulertzen diren bezala, baina horraino. Eta iruditzen zait badagoela hitz egiteko beharra handia. Eta askotan zuri norbaitek arazo bat kontatzen dizunean, ez dezu entzun nahi. Benga, animo, nik egingo nuke hau edo nik egingo nuke, ez, igual behar dezu bakarrik entzutea eta jazta. Bai, eta hori egitea kostatu egin zaigu. Askatu eta euskalduna bereziki kostatzea sentimenduak adierazte euskaldunai. Dut nahiko gureko jagarela zentzu horretan da, eta irekitzea, eta, bueno, zaila izaten zaigu, ez? Zara bereziki bitxaratxeroak. Bai, eta igual, mutilen artean gehiago baina. Zuhi gabe. Nik neskekin askoz gehiago hitzaiten dut, eta mutilak ere gerturatu izan zaizkidanean, igual zentzu honetan barrua iribitzera, askotan, askok esan diate, esken ere lagun artean nena izausartzen igual hau kontatzera. Egia da, anonimatoaren atzean, edo gutxiago ezagutzen zuen persona baten ondo jartzen zarenean, kontatzen dizu badakizula ez duelako ondorio depaiketarik izan behar zure egunerokotasunean. Bal horrek laguntzen du pixkara. Eta hortarako da baita ere, terapia profesional batekin egiteko arrazoietako bat. Nik nire terapeutari nire gauza kontatzen dizkiodanean, badakit bera norbait objektiboa dela eta ez duela nire egunerokotasunean gero izango. Entzuten dugu, baina ez dugu epaitzen, ez? Bai, hori da, bai. Entzuten dugu, baina ez dugu epaitzen, bai, hori da. Hori da. Garrantzitsua da, bai. Bai, bueno, joan gaitezen pixka bat orain umore puntu batetara, eta badugu txoritxo bat zure inguruan, labilena, eta gauza batxo batzuk kontatu dizkiguna. Ze bildur, zein jote da. A ber, zein jote den, txoritxo azkarrau. Kontatu digu, azken errege kabalgatan ibili zinean paje bezala, zerbait gertatu zela kontatzeko mesedez. Bueno, etzan izan azkeneko kabalgata, baina bai izan zen. Eta kitu, 20 urte nituela edo. Gero esmatuko zuen hori txoria, seguro bai. Pista gehiago behar ditut. Bai, gota. Kabalgata batean atenen nintzen paje bezala, claro, ni espektakulua non nahi ziberan, nun baitatera balima naiteke, ni han nau. Eta atera nintzen paje bezala erregei laguntzen kabalgatan. Orduan, danak uten dia kabalgatan karameloak botatzen. Nahi da gauzat bildura honi ematen didana, ze karameloak batzuten minit mazten dute. Hore, dudik gabe, eta txikitan joten nintzen. Buenak, buelta eman dauritakoa, eta... Orduan nik erabaki nuen kabalgata hartan karameloak eskutara ematea, ez? Osea, nini joan paje bezala iskinatan, karrozaren iskinan eta publikoaren onduan, eta nik eskura ematen ditun. Eta nik joan txukun jantzita, superpozik, eta mutiko bati eman ezkion eskura karameloak, eta giratzen dut esaten dibera egin. Aia! Baltasarren enanuak karameloak eman dizkit. Enanua? Egon nintzen, baina karameloak hartzekotan berriz ere. Enanua? Enanua ditu zian. Madre Dios. Bai. Badirudi bizitza honetan bat 80 neurtu behar dugula. Claro, baina arrentzako, eske ia umea
Ian ere, ni baino altuxiagoa inkluso zan, baina bai, arrentzako nintzen enanua, bai. Badut beste galdera bat, 2013ko otsaian krimen bat gauzatu zen Zumaian bi neskekin. Konta egozu, zer gertatu zen Zumaiako krimen horretan. Badak izinan txori txikia. Silla ruedasen dijoan txori txiki bada. Ba, kaixo Telmo. Telmo. Bai, izan zen, Telmorekin rodatu genuen, korto bat zen, baina telesailan kutsu bat zeukan. Telmok titulatuzun korto hau 7. atala edo lako zerbait, jendeari sortzeko jakin minori beste aurreko atalak nun dauden, eta etzian existitzen. Orduan, grabatu genuen korto bat Telmoren etxean, eta momentu batean bota behar gendun gorpu bat, zala muñeko handi bat, Leiotik bera. Eta, hortarako eskubiderik eta ezer ezkenun eskatu, eta bazan gorpu bat, muñeko bat, baina persona baten ropak jantzita Leiotik eroitzen zena. Orduan, susto bat edo beste sortu genuen. Pues gure txoritxoa Telmo da, eta behin baino gehiagotan kontatu duzu nola laguntzen diozun ligatzen. Berak esan digu kontatzeko nola laguntzen diozun. Hori da gauza oso divertigarria. Telmo ezagutzen ez dute, antzineten. Etorri izan, elkarrizketatu bezala. Horrendik ez dugu emititu elkarrizketa, baina grabatua dago. Bale, hori ikusiko da, ez dakin arantzako, gurpildu nokian dago, baina ez da hori bakarrik, ze eskuak eta ezin ditu erabili. Telmok dauzka horra barruaka sartuta, nik esatien da bezala oso postura marikita dauka. Bera Spice Girl bat definitu zen. Disney bada. Telmo da super Disney. Eta dauzka eskuak barruaka, orduan jaten eta eman bertzaio, eta danean lagundu behartzaio. Eta laguntza horien artean, dago mobilaekin laguntzea idaztea. BH-an dagoenean dauka ordenagailuan dana instalatuta, baina kalean dagoenean mobilakin ibili behar du. Orduan, egon geha, Madrilen antzerki temporada bat egiten. Bera bertan, zuekin. Bai, geunden elkarrekin funtzio berdinean. Eta apartamentu batzuetan geunden elkarrekin bizitzen. Bakoitza bere apartamentua, baina zea berdinean. Eta Telmo da oso ligoia, gustatzen zaio ligatzea pila bat. Orduan, dago aplikazio bat, Grindr izena duna, dana Tinder bezala, baina mutilen artean ligatzeko. Eta Grinderren sartzen ginen askotan, igual funtzioa eta gero, gure plan favoritoa zen, hamburguesa bat jan eta Telmorentzat ligatu. Telmok dauka beti asistente bat berai denan laguntzen diona, eta beti berekin dago, eta gero animatzen nintzen ni afaltzera. Telmoren etxean hamburguesa baten genuen, eta hartzen genuen mobila, Telmoren mobila Grinderren sartzeko. Orduan, denak guk egin behar dugu. Telmo dago ikusten eta esaten zer esatean nahi duen, baina idatzi guk egin behar dugu. Bai, hori da. Orduan, juten ginen pasatzen da, hauta, ez da, hauta, hoi bai, guazen idaztea. Orduan, idazten hasten nintzen, ni edo bere asistentea, baina, karo, bere argazki guztiak hor daude gordeta, dauzka argazki oso intimoak, argazki sexualak. Eta orduan esaten nion, Telmo, argazki hau bialdu badio? Bai, bialdu, baina, igual, hola ere esan aurretik ja argazki sexual bat, esaten. Telmo, baina ez diozu esan kasoik, ez da kasoik egiten, ezagutu dut beste uniberso bat, Grinderreko unibersoa, oso uniberso turbioa izan da, baina Telmoren eskutik ezagutzea izan da Disney aldi berean. Gero kontatuko izut, kamaratik kanpo anekdota bat, horrekin zen badut ezagun bat, horretan ibiltzen dena ere, eta anekdota oso interesgarriak. Bueno, eske pelikula bat idatzileik, Dudi gabe, egin barko zenukete horren inguruko antzeslan bat. Buruan daukagu ja, gauza asko bizi izan ditugu, bai. Eta Telmori asko gustatzen zaio sexuaren gaia, beraz... Izugarri, da bere gai favoritoa. Da nire gai favoritoa. Bai, da bere gai favoritoa. Orduan ja bere izenean ligatzen genuen, eta gero ja uste genuen bere ligarekin, eta bere asistentea eta nik kanpoan atratzen ginen etxeitea. Karo, itxaraten behar duzu hor bere historieta. Eske Telmo gezin du moitxu, orduan usten dugu, oean, Niño Jesus bezala, maindira txuriak intapatuta, hola, eta esaten dugu, bueno, pues, gero arte. Eta behin ingenuen gauza bat, hau ezin da inberez, baina ingenuen jarri genuen bere telefonoa bideollamadan, eta neretik llamada bat egin genion. Ordu, bere liga sartu zanean, dena grabatzen ez, baina gu ikusten eginan kanpotik.
Eta geunden kaleko banku batean, Omar Dani, bere asistentea Dani, mobilan behi da. Egia oso gaizki ikusten zala, oso pixelatuta bezala, oso urruti zegoelako, baina bai, holako gauzak egin ditugu. Eskerrak pantalla panoramika etzen duten behar, edo bestela. Claro, baina gaina Telmori berari gustatzen zezkigu gozak. Bai. Telmo, jarriko dugu bideo bat, eta bai. Orduan, atera ginen da, bea, barrez gelditu zen, imaginatzen, grabatzen nahi zala, eta orduan, momentu baten zen, Telmo, ez egin barrik, porque sartuko da tipua apartamentura, eta zuen gozea gaina dauka parre eskandaloso bat. Elena Iruretak esateo, de gallina vieja, eta ze honan, oian, Telmo, ixo. Oso divertigarri izan da. Zeona. Osea, que momentu politak. Oso, bai, oso politak. Zeongi. Guazen, zure jaso momentuari buruz hitz egitera. Guk hemen gonbidatu guztiek galdetzen digu zein den zuen jaso momentua, eta da, zuk bizitzan gordeta duzun momentu berezi bat, zureta jasota duzuna, izan daitik eguneroko momentutxo bat, zure goizekotako kafea, zure momentu berezi bat, gogoratzen ez nire horbizio kontatzen zigula, bere bazkalosteko txintxon partida, adibidez. Ai, za graziosa. Eta gero, izan daiteke bizitzan, historikoki gordeta duzun momentu berezitxo bat zurea dena. Bale, egunerokotasunean, netzat iluntzean edo etxera iristen naizen momentu hori da, askotan maskara guztiak kentzen ditudan momentu hori. Nere buruarekin bat egiteko aitzi berzaren momentu, ez? Bai. Aitzi esango genuke, ez? Aitzi, bai. Nik nere aitzirekin bat egiten detenean, eta hori izaten da normalean, pijama jazten detenean, aurpegia garbitu, eta nire munduko plazerra handiena, egunero ez detela egiten, baina gustatzen zaidana, da afaria prestatzen duten bitartean ardokopa bat hartzea. Osea, niretzako da hori munduko plazerrik handienetako bat. Gustora. Bai, eta pixka bat lur hartu, lur ikutu, pasatzen dut egun osoa jendearekin, beste personaje bat izaten, sorkuntzan, baina oso niretik kanpo. Eta momentu hori izaten da nirekin bat egiteko momentue. Primeran. Gustatu zait asko, bai. Bukatzen joango gara, eta bukatzeko egite ditugu 10 galdera azkar, izaten dira normal, nola pikadito erantzuteko, aber nondik ateratzen zaren, bale? Gorane edo Lajaio? Gorane. Antzesteko areto bat? Zaldibiko herri antzokia. Musika talde bat? Wow! Azken aldian asko entzuten nahi naiz, Txabela Vargas. Osongi, abesti bat? Abesti bat, El último trago esango de Txabela Vargasena. Osongi, inprotxou ala bakarrizketa? Bakarrizketa, improvisatzeko oso ona izan behar delako. Orduan, erdipurdi improvisatzeko nahi hauet bakarrizketa. Ritual bat holtza zapaldu aurretik? Abdominalak egiten ditu. Ez esplikazioa nago. Ez esperoko segaitzen hori. Da, ahotsa berotzen dutelako beti. Ahotsa berotzeko egiten dut lehenbizi gauza bat dela, nire lankideak nazkatuta daude, porque da oso goaikarria, da eta hori da ahotsa beratzeko, baina beste teknikoa eta ahotsa beratzeko da abdominalak egin, ze ahotsa normalean antzerkian hemendik bultzatzen dugu. Orduan, abdominalak egin berritan hau oso konstiente duzu parte hau, orduan asko zerrexagoa da hemendik botatzea ahotsa, bai. Nire tokatzen zaizu zentzea musikaleko koroa, abeslarien koroa, eta F-erekin egiten diren jardura guztiak aktibatzen dute diafragma. Bai, gomendagarria hori ere, bai, da ona doi. Osongi, testu ikasteko teknika konkreturik baduzu? Testua ikasteko askotan idatzi egiten dut, baina beste askotan mobilean grabatzen dut, ze ikusmenetik ez bakarrik, belarritik ere asko sartzen zait, eta grabatzen dut abesti bat, pianoko abestiren bat edo fondoan dudala, ze musikarekin ez dakizatik errexago sartzen dizkit. Aurrekoaren oina ere jartzen duzu beti azkeneko nizerrakete, ez? Batzutan bai, baina ez beti askotan igual tartea handiak direnean ere monologo txoak ero direnean, hoiek bakarrik grabatzen ditut. Ingelesan bezala ikastolan zondenean. Aitzi berezin da bizi, gabe. Aitzi berezin da bizi, barrerik egin gabe. Ezingo nuke. Era bat ekstramotibatzen zaituen egoera bat. Jartzen zari euforika, motibatzioz, tope. Lanean edo orokorrean pertsonalki esan nahi duzu? Orokorrean. Motibatzen hau pila bat edozein zailtasunek. Zailtasuna eramangarria danean, baina batzutan hainbeste motibatzen naiz barre nerviosoa eta dana sartzen zaidala. Imaginatu, ez dakit nun gauden, antzesten,
eta aretoa bete da, kanpoan jendea zain dago oraindik, inkluso askotan gertatu izan zaigu, beraien artean liskarrak edo izan direla, eta nerbio puntu horrek, funtzio hasi aurreko nerbio puntu horrek, bai, jartzen dago, motibatzen dago. Bai. Osongi. Eta bukatzeko, Aitziber, Garmendia, hitz bakar batean. Hitz bat aukeratu behar dut. Bi izan daitezke, 3, baina labur. Umorea. Umorea. Bai. Bueno, pues, eskerrik asko gurera tortxagatik Aitziber Garmendia umoretsua. Zuei, plazer bat izan da gozada bat, para egin dugu pila bat, disfrutatu dugu, uste dut gustara gontzarete? Bai, txalo bat eskutiko diogu. Oso ondo, zuei, txalo bat zuei. Publiko bezala oso onak eta elkarrizketatzaile bezala ere. Hombre, irakaslearekin prestatzen dute, beraz. Oso ondo, oso ondo. Mi esker guztiagatik, Aitziber hemen egoteagatik, eta orain, joango gara jengelara, pizkatxoak, Vale, ze ondo. Kuskusiatzera. Vale, primeran. Oso ondo.